Bizilegea da zahartzea, ezin da saihestu. Besterik gabe, urteak betetzeak dakartzan zailtasunei aurre egiten saia gaitezke. Pertsona horien artean, fardelen erabilera desegokiarekin edo inkontzientearekin lotutako patologiak dituztenak daude. Hain zuzen ere, hortik sortzen da fardel biodegradagarri teknologikoen ideia. Proposamen honekin, gernu nahasmenduei aurre egiteaz gain, ingurumena ahalik eta gehien zaintzeko eta klima aldaketaren panoraman laguntzeko modu batean ere egin nahi da. Hori esan da, proiektua osagarri independente eta egokia da dagoeneko sortutako fardel biodegradagarrientzat, eta analisi mikrobiologikoaren bidez, hainbat gaixotasun mota detektatu ahal izango dira, gernuaren azterketan oinarrituta. Horietako bakoitza kolore jakin batekin identifikatuko da. Horri esker, osagarri horrek pazientearen eskumuturreko digital bati lotutako sistema teknologiko bat izango du, non kode bat, hau da, zenbaki bat edo hitz bat agertuz, detektatutako konplikazioak ezagutaraziko diren. Lana, bi zati independentetan banatu da, baina guztiz ezinbestekoak proposamen hau aurrera eramateko. Lehenengoa, infekzioak edo gaixotasunak gernuaren bidez detektatzeko kolorez aldatzen den osagarri bat sortzea da, eta horrek hainbat teknologia integratu bar direla esan nahi du. Hala nola, sentsore kimikoak, pH-arekiko sentikorrak diren materialak edo biomarkatzaile espezifikoak, erosotasuna eta erabiltzeko erraztasuna bermatzen duen diseinua izanik. Gainera, funtsezkoa izango da froga zorrotzak egitea horien eraginkortasuna baliozkotzeko eta arau baldintzak betetzeko. Ikerketa egokiarekin eta prototipoen garapenarekin, ideia horrek osasunaren zaintzan aurrerapen baliotsua eskaintzeko potentziala du, arazo medikoen detekzio goiztiarraren bidez. Bestalde, lanaren bigarren zatian, eskumuturreko teknologikoa egin nahi da, lehen aipatutako osagarriari lotuta. Fardeleiko kolore aldaketak eskumuturrekoarekin lotzeko, fardelaren sentsorea eta eskumuturrekoa lotzeko sistema bat erabiliko da. Bluetooth Low Energy sistema erabiliko da, kontsumo txikiko aukera bat. Chip bat izango du fardelaren osagarrian integratuta, eta eskumuturrekoari konektatu ahal izango zaio Bluetooth bidez, informazioa denbora errealean bidaltzeko. Fardelaren sentsoreak aldaketa bat detektatzen duenean, adibidez, kolorea, txiparen mikroprozesadore batek aztertu egiten du eta infekzio mota edo osasun arazoa zehazten du. Ondoren, baldintza hori adierazten duen kodea sortzen du, zenbaki bat edo hitz bat bezala, geroago eskumuturrekoari transmititzen zaiona. Esperimentazioaren atalean aipatutako prozesu aurrera ateratzeko material oso zehatz eta ezoikoak behar direnez, proposamena bisualki irudikatu ahal izateko, etorkizunerako konponbidearen adierazpen sinplifikatua esperimentazio simulatu baten bidez gauzatzea erabaki da. Bertan, fardel arrunt batek fardel biodegradagarriaren papera jokatzen du, zeinak analisi mikrobiologiko dun osagarria beharrean zenbait antigeno froga itsatsita dituen salbaslip bat duen. Era berean, txipa simulatzeko aluminio paperezko pieza bat erabili da, koloretako fitzen bidez eskumuturreko digitala izango litzatekeen kartoizko eskumuturreko bati gernu nahasmenduen berri ematen diona. Kasu honetan, antigeno froga horietako guztien emaitzak negatiboak izan dira, izan ere, horietan egin diren antigenen azterketetan ez da patogenorik detektatu. Hala ere, antigeno froga horien emaitzak positiboak izan balira, aztertutako gernuan nahasmenduren bat detektatu izango litzatekela esan nahiko luke. Fardel biodegradagarri teknologikoen proiektua gauzatuko balitz, osasunean, ingurumenean eta gizartean eragin positiboak izango lituzke. Gernu nahasmenduak dituzten pertsonen osasuna hobetzeaz gain, ekoizpenean material biodegradagarriak erabiliko lirateke, ingurumen inpaktua gutxitzeko. Horrek, klima aldaketaren aurkako borrokan lagun lezake. Proiektuak halaber, garapen iraunkorrerako helburuetan ere eragin positiboa izango luke. Osasuna eta ongizatea hobetuz, berrikuntza eta industria sustatuz, desberdintasunak murriztuz, kontsumo arduratsua bultzatuz eta klimaren alde eginez. Azkenik, proiektu berritzaile honek gazteen artean interesa piztu lezake, haien sormena eta etorkizunerako motivazioa sustatuz. Laburbilduz, FBTek gaur egungo hainbat arazo sozial eta ingurumen arazo konpontzen lagun lezake.